Zapia askatu nuen bortizki gerriko korpilotik, eskua garbitzeko imintzioa egin eta mai gainera jaurti nuen indarez. Han, geratu zen zapia ogiaren nazaretik eroritako irenetan zuriturik. Katua baino azkarago irten nintzen sukaldetik ama irribarrez eta irriarraika utzita atzean. Hoa, txuntuna, esan zidan, eta hartu freskatu eder bat ateriko iturian. Dozena erdi gizon baino gehiago ibliko ziren gure ostatuan egun hartan. Baina inori begiratu gabe igaro nintzen guztien artetik aterirantz. Bi oilo ere astoratu nituen nire harraparataz. Eta haiek kokorikoka eta nire hanketan trabatuta. Ja erori egin nintzen hauspez guztien agerian. Lotsak gorituta, baino gehiago nire amaren hitzekin sututa mengoen, larazpeko txingara bezala. Egurik ezeena ere isiotuko zen nire masailetako behoarekin. Apur bat, urbilduz gero behintzat. Purustadaka eta nire bireketatik irten nahi zuen aire guztiari estarian lekurik egin ezinda. Atariko enbor lodi batean geratu nintzen jesarita eta gure etxe aurreko ibaian behera zioan uretan galdu nituen begiak. Egunen batean, inori deus esan gabe, alde egingo nuen handik. Atzean utziko nituen ama, aita moskora sei aizpa zozoak eta tabernako lan txoroa. Ez nintzen jaioa indazubiko zuaitza izateko. Ez nintzen besteak bezalakoa. Ez nintzen sorgin, baina ez eta ere mirabe. Ez nintzen printzesa jaio, baina jopu ere ez. Ez nintzen ugaztun. Egaztia nintzen ezer izatekotan. Egoat neuzkan, nik eta unea iritsitakoan hausartuko nintzen. Elizondo baina arantzago hegan egitera. Baita hilko banitzen ere ahalegin hartan. Pentsamendu astoratu aihetan men bilela, ibai barneko sasien artetik sekula ikusi gabekoa atzeman nuen biztaratzen. Hasieran galduko bazurden bat otetzen, pentsatu nuen, edotanik izendatzen ez nekien beste animalia izugarriren bat, baina baizera izaki hura bizango txikiren gainean zetoren zutik saltaka. Oiloen ahaten edo antzaren tartekoa izan ezean, nire begien aurrean neukana ez zen aberea. Nola baiteko gizakia zen hurra. Izututa geratu nintzen berari begira, sekula ez nuen pentsatuko alakorik egon ere egin zitekeenik zeruko geruzaren azpian. Begi-begiat zabal-zabalik eta ipurdia atariko enboretik jaso ezinda geratu nintzen, arrizko bihurturik nengoeneko lekuari itxatzita. Entzunda neukan ipotxak egon bazirea munduran. Irunean ere izan omen zen behin horietako gizon nimino bat, inguruko guztien jostagarri. Baina ez nuen sekula pentsatuko ene begiek alakorik ikusi behar zutenik, are gutxiago geurte etxen bertan. Ipotxa zen bai, ni baino txikiago garaieran, baina gainera ikatza bezain beltze ere batzen sasi artetik intendako deaburu moduko hura. Sudurean urezko ustala zeukan jarrita eta bibelarietatik gurutzeak baino gehiago aizto txikiak ziruditen belaritako luzeak zerkatzan zintzilik. Harineketan zetoren gure etxerantz eta nik ez nuen asmaten ahalkorika ies egin ala garasika hasi behar nuenetz. Ez nekien makila bat eskuan hartu ala sakura sasatu behar
ote nion mamu ez ezagun eta beldugarriari. Ez nekien zer egin, eta jakin izan banu ere